eskupelota oso berezia da. Esan duzu aurkariak dituzula inguruan ez da, baina enpresa berean eta batez ere taldekideak ere bazarete, neurri handi batean, batez ere ze pelotarirekin, ze kolegarekin, ze neukan horrela feeling handia. Askorekin ez, batez ere Nafarrak, azkenean Nafarrekin beti entrenatzen genuen, bai Mikel Beroiz, Juan Martí Dirujorekin erlazio osona dut, baita Belbarriolarekin ere, Joseba Ezkurdiarekin. Adibidez, Joseba Ezkurdiaren kasua arraro da ez, azkenean berazen ere aurkarian ere enpresan aspen, eta behin pilota ja lesioa izan da eta pilota utzita oso erlazio personala eta ona egin dut berarekin. Zurine ondo ari da erantzuten. Eta ondo ari da, Mikelek partidu egokia egin du orain artean. Izan ere bi izen aipatu behar zituen eta biak aipatu ditu, Irujo eta Ezkurdia. Esan nahi dizut plazer hutsa izan dela zurekin topo egitea, zuri ezagutzea bizitza honetan, zurekin pasatutako momentu guztiak ez da, azkenean entrenamendutan, bai frontoian, bai fisiko egiten zentrunen, asko ikasi duzungan, niretzako ispilu bat izan zara, eguneko egunean izan zera lako profesionala, eguneko egunean langilea morratu izan zera lako, beti eman duzu daukazun dena, beti egin duzu eskutan duzun dena zure mailik edo nibeliko beren emateko, eta egia esan hori gauza handia da. Eta segi orain arte bezala izaten, pertsona ikeragarria zera, eta desarka handi bat. Aio, Mikel. Estás todo el día en la tele, ¿eh? Si no es de comentarista, estás con Izarra de aquí para allá. Y eso que si llegas a ser guapo, fuera de bromas. Solo quería decirte que para mí ha sido un honor haber compartido vestuario contigo, haber compartido también la preparación física donde nos hemos ayudado el uno al otro a superarnos y que sigas así como hasta ahora de trabajador en tu nueva vida. Ya sabes que todo lo que te propones lo consigues. Y espero que les hayas contado que al veterano no le ganabas ningún pique allá en Centrum, ¿eh? Un fuerte abrazo y nos vemos, amigo. Nola da Zentrumeko kontu hori, Mikel? Zentrunen beti entrenamendutan pike izugarria zuen, bai Irujorekin eta baita Josebarekin ere. Eta entrenamendu bukatzen genituenean, ene geneukan pareta txiki bat, eta hor beti ematen genuen igual ordu bat entrenatzen genuen, eta gero ematen genuen ordu bat edo 2 ordu teniseko pila bat batekin parentan kontra gure pikak ematen. Askotan irabazten nion, baita Irujori ere, baina bakizu beti Hombre, norberak bere alde egiten du, kasu hauetan ere. Haze bi, Julen ere oso pikatia da, Ez dakit dio nola moldatu behar. Nuke esan. Bai, pikatia zara partida honetan ere. San Ferminetan eta lagunekin ibiltzen zara, pentsatzen dut, kuadrilako lagunekin eta... Bai, beti lagunekin. Familiarekin ere batzuta, baina normalean lagunekin. Lagun guztiak dituzu Iruñan? Bai, 14 person laguneko kuadrilla gara, 3 urte genituenetik gaudenak elkarrekin. Eta, bueno... Eta zen lagun eramango zenuke Mikel Ugarte batera? Ez dakit, ez denak eramango dituzke, gainera bihar edo egonen ez zara jekin, osake denak eramango dituzke. Ez zara guztiko. Baina galdera hauek pizkal dira. Baina Mikel eta lagun hori ja Ugarte batean balego? Asko zer esago, aukeratu beharrik ez, begira? Buen día, Germanet. ¿Qué tal? Imagino que ya sabrás dónde estoy. Aquí. Te mando un saludo desde tu segunda casa, que por cierto, ya estás tardando en volver. Y nada, te quería decir que a pesar de la distancia y los años que llevo por aquí en Mallorca, que siempre estás ahí, tanto en las buenas y sobre todo en las malas, y eso es lo que diferencia un gran amigo. Que nada, que te estimo. Un besito. Lagun hori ja Ugarte malima dago aukeratu beharrik ez? Nordaz, Mikel? Emozionatuko nahiz azkenean, baina... Pentsatzen nun bideo bat aterako zenuela, eta ez dut bere izena ez esaten nun, honek... Ez aterako Mallorketik nola atera behar da. Atera da, gure kaxan horrelako gauzak gertatzen dira. Lagunik preziatuenetakoa, ez? Distantzia dula ja 7 urte juntzen arat, baina, ere, eskusa badugu ere, asko dia izantzeko Mallorca. Orduan beti urtean, 2 aldiz joaten naiz, eta da nire bigarren etxea. Ze ona. Eskuminak, hemendik Mallorcaraino. Aldela behintzat.